Gau, Marko txubeten dekot etxean. Ja. Yeah. Oso gogorapen sakonakaz. Eta... Ondein juli ez deko zemenea, etxunitu eta imezela. Ez horrez, bai. Ja, yeah. Bai, bai, bai. Eta hori izan zan, otzailaren zazpia, zure urrean zin egiten neban une hori. Bai. Oda nik gordetzen dodana bai. Benetako gariñuga. Zin egiterakoan, bai. Idatzita euskera berdera egoan nik euskeraz. Bai. Dut, beti bai. Zin egin dodanean. Bai. Eta kasu honetan idatzita egoan batu eraz. Normala. Zan, endakaria eta zan Eusko Jaurlaritza. Bai. Bai. Eta azkenean zin dut, zan beharrekoan, zan eban zin dot. Eta gero Jose Manuel Goikoetxea lehen oso laguna sana urte askotan zehar nekazaritzan da nekazaritzan egon aurretik du bai. Ja ez da elarratiano. Zin dot. Baimen hasi ginean bai lehendakari. Ibilbide... Oindala hogeita ir urte, Juan Mari. Ibilbide, ibilbide luzea eta niretzako horretzua. Bai, bai. Eta zuen ibilbide politikoan noiz hasi zan, noiz elkar ezagutu zen duen? Orduntxek, orduntxek. Nik Juan Mari ezagutzen eban, baina ez asko eta urrindik zebera diputazioen eguen nekazaritzako diputatu gozan eta ba orduntxe, baina harreman asko ere pezen duen duen egi. Baina nik joan itzen ja konturaz, bai, ja fikatzen ja Juan Mari. Lehen dakari aniri dei egin eustan, laro eta maika garrenean urtarrilan bukaeran. Berak alegin bat, eta nik kontrako alegina. Nik konbentzitu guren eban lehendakaria erratuta bilela. Lehendakaria esaten duten, lehendakaria ni polizi bakarri ezagutzen dut kalean ikusita. Eta inoz, bandazgo, huelgatan, grebatan, ego zirenean da manifestazion bat, Bilbon da bota bestea, euren eurrean galapan ebilita. Grisak, gehasa, emisera, gazda, bitzera, nean da bota bestea. Ez dut ezagutzen nik, lehendakari, erratuta zagoz, esaten duten baina, lehendakaria beti izan da olangoa, ekin, da ekin, da ekin enpuruz, bueno, venga, danean, eh? Dane. Eta zuk zer ikusi zenduan Juan Marirengan hori proposatzeko? Orduan inain eban, barronzaia hori betetzeko pertsona bat karakter zendokoa, ez taia bilurtu lehengo iztiluekin eta bar. Da, ni konturatuta nengoen jaurretik, pertsona zuzena zala eta agintzeko ba, autoridadi eukala. Inor besta jaiotzen jakinda, eh? Eta neu bez, osea, ni hemen nago ja sei urtetan lehendakari, baina ni ona etorri nintzen nien pentsatzen eban, bueno, ni hor zer inbiot, baina, bueno, azken ni. Nik ez dakit telefonoz deitu zein usta ni pentsetot. Bai, holanda di. Lehendakari, ba, bueno, ba, bai, aurrera goaz, bueno, aurrera goaz. Baina izan zen, laizzer, neiko, azkar erantzuna, bai, ni pentsetot urrengo unien izan zela, ni pentsatzen eban, bueno, ba, igual, denpora gitxo gero biherko dago, baina ez, erantzuna bizan zen, ezan eban, hau da Juan Mari. Zortzi urte oso gogorrak izan ziren. Une latzak bizi izango zendu esan, bai bat azen besteak. Bai. Garai hartan, une oso gogorra pasatzen ziren. Bueno, horretan Juan Mari, ez ausarta valientea, baina azkenen arte, osea, nik itxi hau, ez da pentsau, ez, osea, nik kompromiso bat duot, eta, bueno, ba, ikutera eramaten man naute, ba eramako naute, batzeren gotzago, eh? Hori gainera inbeste jente goten zan orduen pikutara. Hori dano ginukan garai hartan gure barruen pixka ja onartuta. Bagenekien, erosein goza pasatu zikizela. Garo, eski bagenekien, Juan Mari. Hori iruntzi zaigua. Garo, hori ja eguen ja hor barruen hori. Hori zan zure lanaren parte bat. Nerezako oso mingarria zan, asko sufritzen eban, baina, bueno, aurrera enbirgen duen, eta ba, aurrera eta gainera bera ikusten eban, horretan oso tinko, oso gogor eta oso sendo. A irukoitza edo A laukoitza horreztakit zeintzuk sartzen diren, noiz hasi zinen, eta zuen arteko baskari eztabaidatzuak. Entzunda daukadan ez. Lehenengo, hasi ginen hiru ni pentsatu Juan Mari, ez da? Bai, hiru bai. Juan Mari, Iñaki, alkatzeia zala, eta ni. Eta gerotxuago, handi denpora gutxira ero, sartu zan baita ere, ja, Xabier Atutxe, ja, hildana. Elkarrizketak eta gure munduko kontzea. Eta ustot, naiz eta alderdi berekoak izan, zeuen arteko eztabaida sutsuak egoten zirela.
Behin baino gehiagotan. Gure arteko alako ezberdintasun batzuk egoten ziren, baina normalien orokorki ikusita gure planteamentoan nahiko hurbil egoten ziren. Aso aberazgarri izaten zen azken baten gure, eta gainera, konfiantza osoaz, lasaitasun osoaz, etxeko gozari buruz, eta kanpoko gozari buruz. Bai, bai. Koordinatzaile lana niregan egoten da beti, eta nik bai. Ba, deitzen dutziet, ia jendak ikusteko, eta horretara, eta eminten dugu eguna, eta lekua, eta bazkaldu, eta ordaindu, eta kitu. Eta kitu. Bai. Alde. Tabako txetxera. Bai. Eta beretxera, bai. Holan goza. Egun hon, hombre. Zer moz? Zelan. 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 Ondo. Hau zeu, interruzion. Bai. Noi, noi. Lehendakari. Ongi etorri da, nekane, amabost urte, alkarlanean ibilitakoan nire idazkari errizaingo zailean, eta gero, han sortzi urte eta hemen zazpi. Bai. Hori, bai, nekane, hori te. Bai. Arratik guzti izango benek. Maite honik, hau ez, hau atan, ataundarra. Ah, egia dago, gerrikoa, bai, ikuskoa. Zora garrizko pertsona. Mila esker. Bai, badak izuzuk. Ondo, zer? Ondo, hemen txe, lehendakari agaz da, zola saldi baten. Antxinako historiak eta antxinako gogoratzen hemen. Ondo. Bai, hori. Zukere kontatu beharko diguzu zerbait, nekane. Zer moduzko agintaria izan da Joan Mari urteotan. Zer esango nuke, zentzuduna, zintzoa, arduratsoa, hurbilekoa. Dena ona. Hurbilekoa. Nekatu txikiren bat edo. Neretzako bai, ez dakit hori denak ez dut esango berdin, baina gero hurbileko persona. Beti hortzegoen. Nekanik usteak nahi ungitu egiten abeti. Normala, bai, hainbeste urte elkarrekin pasatuta, eta segurutze zuen artean egongo zidan gainera momentu latzak eta momentu, bai, han, zelburua zanien, eta bai hemen betokatu zatzu ez momentu zailak eta momentu gorrak. Ondo pasatu? Bai. Zule. Bai. Pasauta, pasautakoa, Joan Mari, hemen gagoz eta oin posik gagoz, ez da? Oso entreten ituta egon ginen sortzi urte. Entreten ituta bai, gero, Queda designado don Juan María Atutxa Mendiola como presidente del Parlamento Vasco. Juan Mari, zenbait urtetan, 1988-tik 2005-era, okerrespanago, hau izan da zure lantokia, Eusko Legebiltzarra. Hemen, presidente moduan, eman dituzun urteetan, gauza batzuk buruan gelditu zaizkigu, memorian gelditu jakuz, esatu batrako bat, Maior Orejarekin gertatutakoa, kontatuko dozkozu, benetan edo brometan? Badakizule zu, Pedro Mari, niri puntual izatea gustatzen jat. Eta lan orduan, lan. Behar orduan, behar egitea. Eta danok ez gara, bardinak. Bagenkian aurrezdik, aurreko egunean, Maior Oreja Madrile dik ebilela. Eta bozera maileak, urbildu iatazan neure despatxura. Proposamen bat egiten. Horrik hiru bozera maileok zeren eta hirurek egozan Jaurlaritza mantentzen, babestzen. Eta zer eristen deutzezu, guk plenoa osoko bilkura hasten danean, gure txandari albora izten badutzegu, gure txanda albora izten badugu. Horrek zer esan gure dugu, bederatzi derdietan hasten bagara, bosketa izan beharrekoan, eguerdiko ordu batak edo orduiek aldera doan ala, izango litzateke, berbada, goxeko amartertiak edo maikak edo horretara, nik presidentzitik guzti hori aukera emongo dutzuet zuen txanda erabiltzeko. Erabilieben txanda, sozialistak eta alderdi popularrak, eta komedia izan zen, zebagenkian, ez eguala hemen, torri beharre bana Madrildi, alderdi popularrak eta sozialistak, uko egin eutzien bigarren txandari, eta orduen, zuzen-zuzenean ateak itxi eta bosketara joan ginen. Aurrekontuaren, proiektuaren aldekoak, boto gehiago izan ziren kontrakoa baino, eta aurrekontuak jendeak ez eban sinesten. Da, aurrera urten eben. Beste puntu bat, sozialista abertzaleak talde parlamentarioa ez desegiteatik sortutako arazoak, epaitegietan jarraitzen da oraindik gaiak. 2003-ean hasitako lotzagarrizko jokaera bata. Egindakoak, eginda dago. Ondo eginda bai. Eskerrik asko.
Guk beti esan dutzegu ezin eskua dogula. Hernando jaunak, orain dala denpora gitzi, hildan, magistratuak, ultra eskuindartzat, nik baloratzen neban Hernando jauna behintzat. Emon eutzen, presidente nintzan pertsone honi, pertsona honi, eta legebiltzar honi, agindu bat bete ezin eskua. Haren agindua betetzeko, guk gure araudia, gure legea, legebiltzar honetako legea zapaldu egin behar izango genuen. Eta ni ez nengoan horretako prest. Da nik Hernandori hori, esaten eguntzan, zuk ezin duzu sartu hemen gure barruko antolaketara. Eusko gudariak gara, Euskadi askatzeko, odola bere aldiesen bateko. Gora Euskadi askatuta! Hasi ziren. Gorengo auzitegian bi biderrez errugabetzat, errubakotzat joak gara. Eta Supremoti etorri zan agindua, lehenengo koa, eta Supremoa berak kondenatua gara gero, hau da, hori da juezi parte izatea. Baina bide horretan, bide luze horretan, makine bat geuze, lotzagarrizkoak badeko daz, degunen baten kontratuko dodaz. Hain zuzen, zeaniko baserri baten, neure lagun batzuen baserri baten, 2007 urteko abenduaren 28 inozente egunean, bildu nintzan... Aproposa bukeratutako fetxasan? Behar bada, esango dutzuten pertsonak, behar bada bai, nik ez. Niretzat hori geuze serioa da. Eta inozente egunean, zehaniko baserri baten, bildu nintzan gabai baten, gorengo auzitegiko magistratu bateaz. Eta arek, erakutzi eusten, sententzia idatzita egoala, bigarrena be errubakotzat joten euskuna, oraindik firmu barik, eta, bueno, arek kontatu eusta zangeusak, benetan, harrigarriak eta harritzekoak dira. Degunan baten kontatuko daz. Zelan politikakeri utza egondan horren ostean. Eta ez nire kasuan bakarrik, Ibarretxe lehendakarian kasuan bebai. Arek esan eustan, ordioko korrutxu baten bertan epaileak honek eta honek, korrutxu baten esan eben lehendakaria gaiti, Ibarretxe giti. Eze pasa por aki por kojones. Barakatu. Horri pit, iminikotze zuzu gure bat zuero. Bai. Eta Ibarretxe lehendakari egun baten esan zen, zu joan gozara bankilora. Joamari zer dinostezu, ez uste dut, legelaria dinabe ezetz. Joan gozara. Arrazoi baitau indertzua. Da zein da arrazoi hori? Politala. Hauxe aipatu nontzen, ez? Hauxe aipatu nontzen. Zu joan gozara por. Bai. Eta joan egin zan. Kontua da, zuen gaia, orain dino ez da amaitu, ez. Eta Estrasburgora joatzeko asmoa daukazuela. Ez da amaitu, da Estrasburgora joango gara, ziur. Ziur. Eta Estrasburgon kontatuko dugu behar bada, zelango astakeriak eta lotzabako keriak egin diren epaile batzuen eskutik. Beti esan dut eta gaur be barriro esango dut. Justizian sinesten dut, eta justizia beharrezkoa da. Baina letra guztiek eta esangure guztie deukona berba horrek erabilita. Eta epaile askok, nik ezagutzen dodazenak, egiten daben, erabilten daben jokaera, ez da ez justizia ez antzekorik. Da, zapalkeria, politikakeria, eta besterik ez dago. Zenbat urte itxaron beharko duzu, eh? Nik uste beste 3 urte, luzin goiaku, baina lengunean belagun batzuei esaten nintzien, bere alde hona bebadeko. Zeni kompromiso hartu dut, behintzat Estrasburgoko erabakia, epaia, urten arte, hile zeitea. Orduen behintzat, horri 3 urte horretan behintzat, hemen jarraitu behar dut, zeni ezin naiteke joan beste aldera, neure errazoia etxera ekarri barik. Uste dut, oraintzu esan dozula,
2003an egin zenduna barriro egingo zeunkela eselango zalantza barik. Ez dago eselako zalantzarik. Ni panenkian, ni peaje bat mintzala. Ez ebiltzan Juan Mari Atutxan enbila. Ebiltzan, onelako, gure alako erakunde bat, legebiltzar bat, erakunde hirugarren mailako bat, edolan konsideratzean atzean. Eta nik esaten eguntzien epailei, gu legebiltzar txiki bakara. Da dibide bat iminten eguntzien, begira, dos pertsona batzuk, bi metro eta 10 cm, emoten nabenak, neurria, beste batzuek metro terdi. Eta metro terdikoa eta 2,10 persona gorputz ososkoak dira. Horba, gu gara txiki bat. Gu ez gara Madrilgo kongresoaren ez inoren beso bat. Ez ez, gu gorputz ososkoak gara. Eta zuk errespetatu egin behar nozu, nik zu errespetatzen zaitudan era eta neurri berberean. Eta hori ez dabe inoz iruntzi. Dana dalatik, 2003an etorri zan agindu berbera, nik geur hartu beharko baneunke, geuse berbera ingo neunkela. Naiz eta jakin, zer gertatu iatan. Nik kondenatu bat, naz. Baina nire Andreak esausten, horregeitik kondenatua izatea, niretzako arrotasun bat da. Punto. Baina beste alde batetik, esango neuskizuz, hau da, baloazioa, nire aldetik, geur balitz ikusita zer egin gendun guk, Hernandok ez leukea agindua bialduko. Hernandok inoz ez leban pentzeu, erakunde honetan gu sinestu tendogun, erara sinestu ten genduanik. Eta behar bada esekian, behar bada, arratiar bategaz, tope ingo ebanik.